Vale. Ba, bueno, Ainhoa UEUN lanean dabil 2002-tik gaur arte, eta pentsatzen dute aurrera begira ere bai. Batez ere euskarazko gradu ondokoen sustapenean, gaur egun goi lantaldean ari da nagusiki, eta bertako idazkari akademikoa da, baina era berean, natur zientzien irakaskuntzan ere irakasgaiak eta irakasle lanetan ari da, irakaskuntza masterrean goike bultzatuta, eta giza eta gizarte zientzietako espezialitateko koordinatzaile ere bada, eta talde horren tutore lanak ere egiten ditu. Generoaren inguruko gaiak ikergai ditu, eta horri loturik aurkeztuko du gaurko bere komunikazioa. Moodle ikastaroetan generoaren araberako aldaerarik aldago komunikazio jardueretan izenburupean. Eta batez ere, bueno, berak sakonduko du, baina online ingurunea, errealitatearen neurri berean, generoak ere zeharkatzen du Moodle, online ikas irakaskuntza, eta beraz bertan ere erreproduzitzen ditugu hainbat jarrera eta prozedura. Irakaskuntza masterra hartuko du abia puntu, Moodle plataformak eskaintzen duen eta UEUk martxan duen eredu pedagogikoaren baitan, aztertzeko batez ere zenbateko eragina duen generoaren rolak komunikazio jardueretan, nola aurkezten duen bakoitzak, dugun bakoitzak gure burua irakaskuntzara bideratutako online plataformetan, gure arteko harremanak zein puntutaraino dauden generoak markaturik edo baldintzaturik, eta bueno, hauen eta beste galdera askoren bueltan, Ainhoa, zurea da hitza. Vale, a ver, entre urduri nagoela, mikroa, eta ez nekiela oso ondo gehia hurbildu behar da. Vale, aurreko gaiak bebai zenbateko galderak eta bar, nirean, bueno, apurben naif sentitzen naiz gai honekin, eta, bueno, lehenik eta behin, alde horretatik ere eskertu aukera gai hau ekartzeko ona, ez da hain praktikoa, baina, bueno, ba, deserosotasun batetik sortutako gaia da, ez nekien oso ondo zelan enfokatuko nuen, baina, bueno, berehala hartu zuten ideia eta polita iruditu zitzaigun, ba, hemen ere plazaratzea era honetako gai bat. Atzo bajatu nintzen, bueno, bajatu ez, igo zen IPEan egiten do lan, igo nintzen areto honetara ikustera ia aurkezpena zelan ikusten zan. Ze, klaro, nire txeko portadia oso txikia da, pantaila txikia daka, bueno, gero azken orduan bikoteak esan zian, bagadaukagula beste pantaila bat, jarri ditzakedala biak, orduan handi ikusi, apure tonta sentitu nintzen eta hori jakiterakoan, baina ere gehiago, ona etorri nintzenean beba, Maialenekin etorri nintzen, eta nire grafikak eta oso txartu ikusten zian. Oso pixelizatuta. Eta burbet hori da gertatzen zaidana niri bebai online irakaskuntzan. Zati baten, prestatzen dut niretzako ze interesgarri, gaia, narratiba hori, lanketa, zelan egingo dudan, baina ez dakidala oso ondo zer gertatzen den beste aldean. Ikuste ditut foroak, erantzuten dut, ikuste ditut emaitzak, egiten ditut azterketak, baina informazioa galtzen dudanaren sentsazioa daukat. Ez dudala ikusten behar den definizioarekin. Bale? Eta hori da nire deserosotasuna. Aurkeztuko dudan lana aurkeztu baino lehen hau, hiru ohar egin nahi nituzke. Batetik, ez naizela aditua, aritua bez, gai hau berri moduan, pentsatze dute bai UEUN eta baita be ingurune digitalean aritzen garen ontzako ere badala, eta onartu behar dut, ez naizela aditua. Bigarrena, aurkeztuko dudana da a posteriori egin dudan azterketa bat. Hau da, ez dago ikerketa egituraturik. Nik hartu ditu datuak eta ez ditut ezta interpretatu ere. Bale? Hori esan nahi dut, ba, agian izartzoak non ikusi ditugun, non ikusi ditudan, baina behar dala ikerketa formatoa ematea, bale? Eta hori izan leikela erronka. Eta amaitzeko, azkenengo harra, egin dudan gauza bakoitzari lotuta, pila bat galdera sortu zaizkidala. Enfokatzeko modu diferenteak, galdera berriak, ze beste eta zan interminablea. Orduan,
hogei minututara ekarritako aurkezpena da, lau pitzela da, eta, bueno, aberdanon artean. Abia puntua beraz, eta Oianek esan duen moduan, ba, ni irakaskuntza masterrean ari naiz, iraupen luzekoa da, ezikatezan moduan eta bar, baina are gehiago, irurogei EZTS hauek ikasle gehienek ikasturte bakarrean egiten dute, eta horrek esan nahi du, irailetik eta martxora bitartean bakoitzak lau bost ordu ematen dituela online, bi ikasgaietan. Horrek suposatzen duen arekin. Nik biologia eta geologiaren ikaskuntza eta naturzientziak bigarren hezkuntzak ikasgaian emate ditut, abenduan eta urtarrilean, eta batez ere, bueno, hemen aurkeztuko ditudan datuak dira biologia eta geologiarenak, abenduan emate ditugu, baina eurek ja lanean daude irailetik. Ban, taldeak sortuta daude eta hor ere rolak ere, bueno, baina erabakita edo, bueno, badatoz ibilbide batetik, bai? Eta gainera, ba kasu askotan nekatuta, baita ere. Orduan, bere horretan ere hartu behar direla hemen aurkezten diren datuak. Euren eredu pedagogikoa jarraitzen dugu, Alasnek lehen azaldu duena, eta guretzako ezinbestekoa da aholkularitza pedagogiko taldeak egiten duen lana, irakasle asko garelako, eta hiru asteko iraupena dutelako ikasgaiak. Orduan, da, hasi eta bokatu, oso modu, oso ondo prestatuta egon behar da hasieratik, ez dakagu maniobrabilidade handirik gero ezera aldatzeko. Vale, pues behin hau esan da, nire bi koordenatuak lan hau prestatzeko izan dira batetik IGES UEUk bere berdintasun plana egin zuela, eta erabaki genuela danon artean feminismoaren inguruko begirada UEUren jarduera guztietan integratzea. Eta bide horretatik etorri dabe bai, ba, egiten dugun jarduna, ni irakaskuntza masterretik hasi naiz, baina Oianeri esaten nion bebai, ba, agian hartu beharko genukela online emate ditugun ikastaruak eta ikusi gauza batzuk ere zelan egiten ditugun. Eta bigarren koordenatua, makek eman zian, hemen dago entzulen artean, eta izan zen humanitate digitalen amaierako lanean, berak, mani markatuta daga bere lanean esaldi hau, ze netzako oso potentea da alfabetatze digital feminista kritikoa sortzea ikastetxeetan, eta ikastetxeetan esate dut irakaskuntza masterrean ematen dugulako klaseak, eta ondoren gure ikasleak irakasle izango direlako ikastetxeetan, eta gu ezinbestean eredu izan beharko garelako. Orduan, edo gure privilegio horretatik ikusten dugu baita be gure jarduna, edo oso zaila izango da guk ere, agian, eskidetzatik ere pedagogia feminista batzuetara salto egiteko. Eta bigarren zati, alduntze teknoemozional berdinzalea ere oso potente iruditzen zaidalako, ez? Abelek esaten zuen, Alasnek ere esan du, gure eredu pedagogikoan pertsonak eta daude erdigunean, eta ezinbestean bide horretatik eragin beharko dugu guk baita ere. Beraz, hori izan da, nire bigarren koordenatu importantea. Vale, baina guazen ja apurbet helburuak beraz, mugitzen hastea, deserosotasun bat dakat, ikusten dozio zen mugitzen ari dala, behar dugula, heldulekoak zeintzuk izan daitezken detektatzia, eta gero ja muden muten konpartitzia. Ze azken finean, altuan esaten ez dozuna be, ba ez doa inora. Orban, bueno, altuan esan da gero ikusiko dugu. Vale, zer dio bibliografiak? Hasiko naiz berrienetik eta atzera. Vale, oso modu laburrean, baina apurbet ikusteko nik zer topatu dudan eta apurbet harrituta nago be bai, ez? Batetik eta Makek esaten zuen bideo horretatik, ez? Ba, genero desberdintasunak erreproduzitzeko tokia da ingurune digitalan, ze azkenean errealitatearen parte gara. Beraz ezin dugu espero gauza diferente bat. Baina aldi berean ikusi beharko genuke aukera bat moduan baita be, ez? Gauzak aldatzeko toki bat moduan eta beste modu batea eragiteko. Hau da Marian Blancok esan zuena. Baina begiratzen badugu apurbet atzera, ba, aurkitu dudan gehiena dago lotuta generoa eta ikasteko estrategiekin. Ia batzuk diren, ba, goizetan ikastekoak, lehen orduan, azken orduan, motivazioa be bai, ba eske claro, eske zaintza, eske dauzkate beste ardura batzuk, ez bai eske emakumeak dira autorregulatzeko, ba, erreztasuna dauzkate.
aurkitu dudan gehiena daulotuta gure izaeraren edo gure estrategiekin edo ez dakit horrelango ikerketak, ez? Eta gainera batzuk aurkitzen dute alde baterantza eta beste batzuk beste alde baterantza. Beraz, ez, denetan agertzen da ikertu behar dela gehiago, baina ez da generoaren araberako inolango ikerketarik egiten. Apur betatzerago, ba, dakagu ja irakaskuntzaren erabilpena, motivazioa, ia asetzen dituen online inguruneak emakumeak edo gizonak, bueno, errendimendu tasak, ora tutoretza estiloen inguruan, apur bet hori Pricen artikulu hori topatu neuen, baina ez dute sakontzen larregirik besta. Eta ez dago, sistematikoki ez da ezebez ikertu. Eta gero aipatu nahi dut hau 2001, eta justo 2001, behitu jarri da hemen papelak eramateko gidoia, baina nire bolara, no? 2001 hau eta apuntatu dut, Moodle sortu zen urtean. Eta hor aurkitzen dutena da emakumeak eta purbeta adinaz nagusiagoa direnak, ba nolabait ingurune digitaletan eta Moodlean ba errestasuna dazkagula. Eta are gehiago esate dute, bilatu beharko dugu, people friendly ingurune bat denentzako abantaiatua izan dadin. Nolabait, kao, desabantaian dauzena gizona dira kasu honetan, eta eman beharko dio buelta bat oneri, ez? Eta ni netzako harrigarria izan zen honenan gozio zer topatzia. Tira, apurben nire datuak, zerekin egin dut lan, ez? Lau ikasturtetan egon naiz irakasle, biologia eta geologia ikaskuntzan, esan bezala, 44 ikasletako taldea dauzkagu, 3 astez egoten naiz eurekin. Oda, alango ikasle taldea eta 3 astez, 3 ECTS, ba, apurbe potentia da. Erabat feminizatutako taldea dauzkagu, 7-3 proportzioan, galdetzen maia zuez, artikulu batean ere hori irakurri dut, ba, emakume badazkatela onlinerako joera bat, online matrikulatzeko joera bat. Bakarri da euskal denengo ikasturteko datuak, baina hori izen ematea hemen daude matrikulatuak. Gure masterrean izena ematen da, eta hor daude 200 ikasle. Eta gero, oberenak hartzea edo nota altuena dakatenak, ez, lehenengo 44 horiek. Eta izen ematea 50, 50 da kasi, 52, 48 horrelango proportzio baten. Konparatu beharko zen master presentzialarekin. Baina eskatuta eskadatuak eta ez dira iristen Donostitik ona, ba, azkenean badakigu ba, edo trenez edo asko tardatzen dela, baina hurrengo Moodle Mooterako ni pentsatzen dut adibidez azterketa hau egin ahal izango dugula. Baina bueno, hau da gure argazkia eta adinari dagokionez oso antzerako adina, osea, batez besteko eta hor daude erroreak gainera, eske antzerakoa da gizonek igual apur bete nagusitxoagoa, baina ez dago alderik. Orduan, zer egin du nik, hiru tokitan begiratu dut aber diferentziari dagoen, batzutan topatu dut eta beste batzutan ez. Lehenengo gauza begiratu dutena da, ia gure ikaslek zelan aurkezten duten euren burua. Eta horretarako begiratu dut profileko argazkia, profilean egiten den deskribapena, eta masterreko hasieran egiten dugun aurkezpen jarduera bat, bai? Orduan, profileko argazkia behiratzen badugu, ni nago, claro, bakarri jarri aldeuen nirea. Behiratu dutena da, ia gure ikaslek lehen planoko argazkia jartzen duten edo ez. Hau beti esaten digu, mesedez ez jarri ez txakur bat, ez Donald, ez Marimototz, ez, azkenean, claro, eske da gure helduleku bakarra jakiteko beste aldean pertsona bat dagoela. Orduan esaten dugu, jarri argazki bat, ez dakize, bueno, bani behiratu dut ia lehen planokoa. Esan behar dut, dene jarri dutela pertsona batena, eta prinsipio zeure direla, ze hori ere, batzutan zalantza izaten dugu masterrean, baina horretarako ere dauzkagu zaio presentzialak, hori ere badaukago. Bueno, ba, lehen planoko argazkia behiratuta, ikusi, emakumen artean, 70%-ak edo jartzen dugu lehen planoa, eta lehen planoa esatu dutena da, argazkiaren 3 laurdenak edo, más o menos, argazkia betetze dutela. Eta gizonen artean, ia dene jartze dutela lehen planoa. A ber, ni ez dakit zenbateko ondorioak dekozen honek. Eta ez dakit zer aurkeratzen dugun inoiz, baina datua hor dago.
kenduta azken ikasturte hau, ez daki ala oso ondo zer gertatu dan, baina, ez daki, hor gizona dazkaua, pure, ez daki, lotxatu hau edo, ez daki, ze, baina hori ikusi beharko da baita. Baina, bueno, harrigarria da, lau ikasturtetatik irutan, ia euneko eunak jarri du lehen planoa eta bestea euneko hirurogeita hamarra da. Deskribapena ikusteko orduan behiratu dut luzera. Ia zenbat kontatzen dugun, zenbateko gogoa dakaun kontatzeko gure bizitzaren nondik norakoa. Vale, ba hemen ikusi duguna da, bueno, lehenengo zutabeak dira deskribapenik ez. Deskribapenik ez, emakumeen artean 10 emakume dira, 120 uste zirela zenbaki absolututan. Baina bai ikusten duguna da, sei lerrotik aurrera, badakagula tendentzia bat emakumeen 25ak, de hecho, luzatzen da sei lerrotik gora. Eta gizonak gelditzen dira, banaketa da oso antzerakoa, porque dira zenbaki absolutuak. Baina deskribapen luziagoak neskek egiten dute, emakumeok egiten ditu. Kontatzegu gehiago, nola baita esatearen. Bale. Aurkezpen jarduera. Hau egiten dugu masterreko lehengo jarduera, nolabait, profila aukeratzen dute argazkia, jartzen dute zelangoa diren, zer ikasi duten, zer polita, batzuk kiep, azte dute, beste batzuk kaizo, hori ere aztertu beharko zen, beste batzuk agur, bueno, ikusi beharko zen, eta gero egiten dute hau. Aurkezpen jarduera honetan, tutoreok zabaltzen dugu aria, eta kaizo ez dakize, ongi etorriak ez dakize, aurkeztu zuen buruak. Bale, ari hori, foroko ari hori, lau ikasturtetan, irutan, gizonek hasi dituzte. Lehenengo aria, masterrian, eta 7-3 proporzio batean daudenean, eta gizonek hasi dituzte horre foroak. Gaizo, under nice, eta, osea, kuriosua da, netzako kuriosua. Eta proporzio horretan, 7-3 proporzio baten, ba, lehenengo iru ikasturtetako proporzio hori, lehenengo 5 mesuetan ere, estadistikoki, ba, bueno, ba, horrela izan beharko luke. Baina irugarren, osea, azken ikasturte horretan, iru gizonek astea foro hori, kasualidadea izan alda, eta ikusiko dugu, edo hor zeo zer gehiago gertatzen zen. Ba, hau hemen usten dut baita be. Foroko jarduenan erabilitako batez besteko lerroko puruan aldiz, eta hau deskribapenarekin alderatuta ez dago alderik. Hemen apurbe komentatu tabulegoan eta esaten ginen. Hemen gehiago markatzeu lehenengo mesua zelangoa den. Eta horren arabera denak joango dira. Hori be, nahiko argi. Bale, zer behiratu dugu gero. Egunkariaren erabilpena. Bale, nik erabiltze dut egunkaria hautazko jarduera moduan. Batetik, ikaskuntza prozesuaren jarraipena egiteko, norberak izateko kontzientzia ez, ze ikasten nahi dan, zer ez. Bestetik, nik ematen diet hiru aukera erabiltzeko, hausnarketarako tarte bat bezala, laburpen edo oharren bilketarako, importantea iruditzen zaiena, beste ikasletatik, ni jarritako apuntetatik, bibliografiatik, hor jasotzeko, eta azken ikasturtean adibidez, proposatu izkiet hiru galdera. Eta ia, hiru galdera horiek erantzuten, eurek ere eroso sentitzen ziren egunkariko baliabidearekin. Eta azkenik badaka hirugarren helburu bat, netzako oso importantea dana eta asko baloratzen dutena da, eta da komunikazioa irakaslearekin. Ze kasu honetan, hausnarketak askotan konpartitze dituzten irekin. Mugak ere, aukerak, ze polita hau jarri dozuna, ez nuen ezautzen, eta horrek niri ematei sekulango informazioa bebai gero, edo forora eramateko beste gai batzuk, edo, bueno, netzako, eta eurek ere oso ondo baloratzen dute. Bale, egunkariaren erabilpena, nork erabiltzen du? Bai. Bai, niri be, zerekulango nazmena sortze itizen hori horrek, ez dakit, ez dut oso onduretzen, bai, da eguneroko bat. Eta eurek erabakitzen dute noiz bete eta noiz ez. Ez que Moodle-eko baliabide gisa egunkari deitzen da, eta hortik dator, baina funtzioa eguneroko batena da, bai, bai. Hori da, bai, bai, bai. Ba, hautazkoa denez begiratu dudana izan da, ia erabiltzen duten gizonek edo emakumek. Eta emakumeen ia 60%ak erabiltzen du egunkaria, eta gizonen artean 45%aren bueltan.
Esango nuke diferentziak ez direla esanguratsuak, baina test estadistiko horretara ez naiz iritsi. Hau da, lehenengo hurbilpena. Eta ikusita bakoitzak, bueno, talde bakoitzak zertarako erabiltzen duen, ikus dezakeguna da, emakumen artean, ba, osnarketa edo laburpenerako, ba, nahiko parekaturik erabiltzen dutela, eta gizonen artean, hausnarketarako joera badagoela nola bait. Baina, eta hemen dator onena, egin dutena da bebai ikusi egunkari horren garapen maila. Askotan gertatzea sartzen direla, egite dute sarrera bat, erantzuten diet, oso ondo, jo, zideia polita, eta ikustu dut oharra biltzeko erabiliko zula, onelangoak, eta gero ia ez dute gehiagotan idazten. Netzako hori da, oinarrizkoa, oinarrizko moduko hasiera jartzen dut. Eta horre dia hor dauzen datuak. Ertaina aldiz, izango litzakeia, ba, bi sarreretatik aurrera, eta ia ba, badagoela beste lanketa bat. Eta garatua edo aurreratua, ba, izango litzateke, ja, ba, bueno, badakana izaera propioa, hori ikusten da ikaskuntza prozesua den, ba, barneratze bat, eta bar. Eta kasu honetan, gizonen artean, ba, batzuk bai dute aurrera, baina asko gelditzen dira lehenengo mezu horretan, eta emakumeek bai aurkeste dutela tendentzia bat hasitako hori ez bakarrik amaitzera baizik eta lantzera ere, eta batzutan dituzte be bai oharrak aurretik esandakoari edo eskatze dituzte gauza gehiago, ban egunkariaren erabilpena ez dakit komunikatzeko nirekin edo eukitzeko ere beste baliabide bat jarraipena egin alizateko handiagoa da gizonekin alderatuta. Hau da lehen Abelek esan duena malo jartzen baldin bagu zalantzak argitzeko foro bat jartzen baldin bagu, ze horrek esan nahi du nik erantzungo dela eta bar, bueno. Gai bakoitzean nik behintza daka zalantzak argitzeko forokoari bat. Eta gaina esan da dakaguna da, itxaroten dugula tarte bat, bueno, hiru astetan ezin da asko itxaron, baina itxaroten dugula, ia ikaskiden artean erantzuten dioten alkarri, oso urduri jartzen dira, ez dagoenean, izatea purbe, ez, ni beba itxaroten aber noiz arte. Bueno, nik dakatez, amalauari, lau ikasturtetan, eta goratzen dozue, aurkezpen jardueran nork erantzuten zuen lehenengo. Bueno, ba hemen, foroko lehen mezua, 180 batean emakumeek hasi dituzte. Eta 120 gizonek. Mezuak, mezu kopuruari dagokionez, ba guztira 56 bat mezu izan dira, eta 186 izan da emakumeena. Hau ere komentatzen genuen izango da, aztertzeko beste gai bat. Batzutan zalantza bota, norbaitek erantzuten du, eta egin duenak, edo bota duenak zalantza hori, botatzu berriro. Eskerrik asko, orain argitu didazu, eta hori kontatzu mezu bat bezala, baina da guai, porque azkenean hori da komunikazioa be bai, ez? Orduan, hori ikusten ari gara edo ez, beste galdera ireki bat. Beraz, esandako guzti horretatik, ematen du, profileko argazkietan gizonek lehen planoa erabiltze dutela, ia bere orokortasunean, kenduta azken ikasturte hori. Emakumen artean norbere deskribapenak luzeagoak direla portzentai altuagoetan, aurkezpen jardueretan gizonak lehen mezua idazteko joera dutela, emakumeek egunkaria erabili eta garatu egiten dute, eta emakumeek gehiago erabiltzen dituztela foroko zalantzen ariak. Lau ikasturte, 160 ikasle eta ikasgai bakarra. Nik imaginatzen nire burua, irakaskuntza masterreko, eske horrelakoa naiz ni be bai. Ja, ikasgai guztia begiratuta, hasi nintzen begiratzen gure perfilak, gure deskribapenak eta gauzatxua daude. Claro, gauzatxua daude. Oianerekin ere, ia diferentziari dagoen ikastaro laburretan, aurretik ezagutzen ez diren taldeak, edo bai, gube bai zelan idazten dugun, bueno, ba gauzatxuek. Orduan, kontuan hartzekoak, nik zalantza asko izan ditut lan hau garatzeko orduan. Batetik, neurketak egiteko sistema eta irizpiderik ez dut garatu aldez aurretik, orduan, ezin dut alboratu nire begirada ez da ere, eta hori aldez aurretik zehaztutako ikerketa bat izan balitz,
ba jarri beharko nituzke mekanismoak hori gertatu ez dadin. Genero banaketa bitarra erabili dut, ze a posteriori egindako azterketa bat izan denez, ez ditut erabili galdetegiak norberak kokatzeko bere burua toki batean edo beste batean. Orduan, numero hauetan aldaketak egon daitezke, baina gauden gizartean edo inendartean egonda esango neuke galdetuta ere hemen diferentzia gitzi aurkituko genduzela. Estereotipoekin lotzeko joera handia dakagu, eta hori izan da nire mugetako bat bibliografia behiratu dudanean, sentsazioa eukindot askotan estereotipoetatik behiratzen genituela datuak, eta amaitzen nahi nahi. Eta kasu batzuetarako lagin txikiegia eukindotela, horregatik ja zina izpetsatzen zenbatokitan behiratu nahi dudan hau. Aurrera begira, ba, ikerketa egituratu bat egiteko gogo handia sortu zait, datuak ateratzeko mekanismoak sistematizatu, bibliografia osatu, eta eskuartzeak diseinatu eta proposamenak landu. Guk ere, ba, Moodlean eta irakaskuntza modu digitalean, begirada horretatik ere begiratu ditzagun gure jarduerak eta gure proposamenak. Eta horrengoa ezin zan beste modu batera izan, elkarlanerako dei bat egitea tokatzen zait, oso gai berria iruditzen zaidalako, ez berria ez dalako existitu orain arte, edo ez dalako egon jendea honekin kezkatuta baizik, eta ez daukagulako ezebez pentsatuta honen inguruan. Eta ziberezkidetza planteatzen zuen Makek, baina ja aurrera egin beharko genuke, eta pedagogia feminista hoiei helduta gure jarduna, gure egitekoa ere bide horretatik eta ikuspegi horretatik ere prestatu beharko genukelako. Hori da nik pentsatzen dudana. Eta honekin ja, ba, eskerrik asko.